ze gaia nola ez, orta ere galetu zeo nola ez. Lander Martinezzi, karrekin Podemoseko legabiltzarkideari. Egunan? Bueno, Egunan. Ondo. Ondo? Bai. Bueno, ba, gara, eta ustekeria ze, e, bueno, tra tramabuz bat ere e, martxan badaukazue, ezakite Euskal etortzeko modurek izango den autobus horrek, edo irisiko aldena ez, baina bintzate ustelkeria homugan jarrita edo. Eh, bazekit, azken albisteak ikusita, mm, bueno, bazekit, pentsatzen jarraitu dezak ala, onartzen besterik ez dagoen zer dagoen. Bai, bueno, adi ikusiko, e, azkenean autobusaren bidea luzatu egin marko dugu, ez? Edo gutxienez e, erabiltzeko denpora, ze argi dago, e, egunak pasa ala, gero eta ustelkeria kasu gehiago agertzen direla eta ez bakarrik ustelkeria kasu gehiago agertzen direla, baizik eta gainera e, alderdi konkretu baten barruan agertzen direla e, kasu horiek eta ikusi dugu nola adibidez, ba, e, alderdi popularrean izan den e, pertsona oso boteretsu bat, ez esperantza agerre izan dena, ja, e, bueno, bizitza publikotik atera izan behar dela. Atera izan behar dela, bere ingurune osoan, hainbat ustelkerikazu oso handi, bere kudeak eta inguruan hainbat e, kasu oso handi agertu egin direlako ikusten dugu nola, e, astero pertsonak e, kartzelapetuak edo ausipetuak edo e, ikertuak izaten e, direla. E, ikusten dugu nola egunero kasu ezberdinak agertzen direla. Bai, eta gainera delitu oso ezberdinen inguran, baina beti e, zentzu berberean, ez? Boterearen e, erabiliera oso txar batean erritarroi kal kalarazi egiten e, digun e, erabiliera bat, eta, e, bueno, honekin ja ezin dugu, horrela jarraitu argi dago, e, momentu honetan e, Espainiako gobernuan dagoen e, alderdiak ustelkeria bide oso, oso luze bat izan duela eta e, izan dezakeela. E, Guztiuntan, ez egitea azke, azkenetakoa katala ministroaren e, SMS -e horiek edo zoido ministroak esan duenean, Hai. bueno, berra da, e, zer ba, gauza ezkutatu beste gari batzutan bezala edo eta ez egitea horrekoak ditugunean, Bazekite, beste gara batzutatik onuntzako bideo hori e, nola aldatu behar den. Azkenean, e, dirudi, beste garaietako e, komentariak edo ez, ezin daiteke e, soberbia horrekin atera hitz egitera e, onartu gauzak izkutate, izkutatzen dituzula. Hori ja, e, delitua da, ez? E, ministro batek, gobernuko presidenteak, ustelkeria e, sortu egin duten e, pertsonei e, mesuak bidaltzea, babes mesuak bidaltzea, e, justizia ministroak babes mesuak bidaltzea, zen olako e, politika gintza dago e, alderdi horretan, zer politika gintza dago Espainiako gobernuan. Gobernua bera e, mantentzen eta e, gobernua beran, dauden pertsonak, ustelkeria e, argi eta garbi egin duten pertsonei babesa ematen e, diotenean. Eta ez bakarrik pribatuan, baizik eta iaia ia publikoan ere ez senolako kultura sortuko dugu ere, ez bakarrik zenolako politikak egingo ditugun ustelkeraren inguruan, zorrotzak izan margarelako ustelkeraren eringuru, ustelkera inguruan, inguruan, baizik eta zenolako kultura sortzen ari gara, geure, eh, bueno, hainbat eh, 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 politikarik, eh, babesa, ematen badiote publikoki ustelkeria egin duten hainbat eh, pertsonei. Mm uh -huh. eh, bueno, guzti eta gure ari dago, kion, dago, kion, dago kionekunean, eh, bueno, eh, Espainiako aurre kontuak eh, negozek eta puntu zailenean egon daitezke, egunotan, EPA hor non baitago, azte bururakoan edo, edo asko jota mehatzaren iruraino, eta hor erabaki beharko da zer gertatuko den aurre kontu boiekin, eta eusko derri eltzaleak, hemen dik, negozatzen ari da, e, negozak ez eta murgildua dago, e, partidu Popularrarekin, eta azken albisten bera gauzak ez nahi bezain ondo gainera, edo ez e, onbidean, Ba, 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 osoko zuzenketa egiten ere prestatua dagoelako esualderri zalea, e, iragarri zuten ez, eren, eren egon, txakite guzti horretik, ala ere, hor e, akordioa lortuko balitz, <coughs> elkarrekin Podemosek e, nola ikusiko luke akordio hori. Bueno, gu oso gogorrak izan gera asunto honekin, eta oso gogorrak izango e, ginateke momentu honetan. Azkenean, e, bide osoa ikusi berda. Ja, e, esan genuen, duela hilabete e, asko. Seguro nik honetan ere esan da daukat. E, alder popularrak eta eusko alderdi jeltzaleak harreman e, oso sakon bat esartzen ari zirela beraien artean. Eta ja ikusi dugu nola hainbat aldaketa egon diren e, gobernuaren, e, o Espainiako gobernuaren inguruan eta bere bueno, ba, legeen errakurtsoak eta horrelako e, politiken inguruan, e, abidadura handiko trenaren inguruan ere akordio batera heldu da, ez? Eta e, ikusi alderdi popularrak, ia doan e, Euskadiko horrekontuak e, babestu dituen. Beraz, orain Euskalderdi eltsalari e, bueno, ba, bere partea jartzea tokatzen zaio, eta bere partea zein da, ezatuko aurrekontuak babestea. Eta, garo, orain bere partearekin e, aurrera joan bardu, ez dauka beste aukerarik. Akordioa eginda dago, akordio hau atzetik badator, akordio hau beste hainbat parte izan ditu eta gehien bat e, estatuko gobernuaren eta alderdi popularraren mugimenduak izan dira egon diren. Akorain eusko alderdi geltzaren mugimendua egon behar da. Eta nahiz eta e, eusko orain esan, E, bueno, ba, zuzenketa aurkeztuko utela edo bueno, e, prestatuta a, presta daukatela presta aukesteko eta e, horrelakoak gertatu daitezkela argi dago bakordi bat badagoela eta beraiek aurrera ju, jo behar dutela aurrekontu hauen babesarekin. Baina bilatzen ari direna da, ze nolako, eratan babesten dituzten. Aurrekontu hauek, e, min gutxienetakoa jaso, eta, jasotzen, ez? Ezkenean, e, beraiek babestea aukeratu zutenean ez zen gert, gertatzen ari orain gertatzen ari dena, ez? Bagenekiena argira ateratzen dela. Alderdi popularra, alderdi usteldu bat dela, goitik bera, eta orain badakigu, ez bakarrik aurre, aurren, aurretik zetozen e, eustelkeria kasua guazu dela baizik, eta oraindik gehiago eta gehiago eta, eta hainbat kasu badaudela. Eta e, argi dago, Eh, ezin daitekela ustelkeriaren eskutik aurrera joan, ezin daitekela politika egin ustelkeriaren eskutik, ezin daite, daitekela ulte, ustelkeria babestu ez estatuan, ez Euskadin. Beraz, eh, horrekin kontu handia onbarda da, eta Euskal alderdi eltsarekin oso gogorrak izango gara, asuntu honetan. Mm. -hmm. Zaskenean eh, ezin ja, orre... esan ja, daitezke eh, kontrasan kontrasanak izan egunero. Okay. Usteke, eh, Baina be, horretan, jarrera horrek izan dezake purismoaren arriskurik era berean, nahi dute azken batean eh, azke maten, eh gobernu batekin egiten da, eh, Espainiako gobernu batekin, eman dezagun eh, akordio horretan gauza onak lortzen direla Euskal Herriaren zako, edo Euskadi, Euskadiko erkideo zako. Eh, akordio horren frutuak eh, berez deslegitimatuak lehudeke? Eh, nik usteet e, argi izan bar dugula zer den e, e, zorroza izatea hainbat printzipio politikorekin eta zer da e, purismoa e, uste dut e, ustelkeriari ezetz esatea ez da purismoa ustelkeriari ezetz esatea beste eratako gobernuak izatea e, nahi dugula da edo oposizioaren aldetik ateratzen den aurrakontu bat nahi dugula esatea da e, behar bada hainbat edo Eusko Aldetei Altzarelaren iritzian Euskadirentzat onak diren hainbat gauza atera daitezke. Baina, baita ere, Euskadirentzat oso txarak diren hainbat gauza ateratzen dira ere. Azkenean, peperen politikak jarraituko dute gobernuan, peperen enplagu politikak jarraituko dute gobernuan, ikusten dugu nola, bueno, atera dira orain e, landatuak e, datuak, lan, lan, datuak, eta ikusten dugu nola sortzen diren lanak, eguneko larogeita marrean, denbora motzeko lanak dira. Eta horrek, zer ikusi zuzena du, peperen, e, bueno, reforma laboralarekin, ez, egon zenarekin. Politika horiek ere jarri, jarri pena dute peperen ren gobernuak sosten ez da Euskadinea espaldiko barte ez amarretik berako langabezian sartu atzoko. Karo, baina e, e, langabezia eta gainera hor e, argi ikusten da inkestetan, ez? Hua, e, galdetzen diosunean pertsonei zein den beraien e, arazoa edo zein den beraien kezka ez dute esaten langabezia. Zaten, langa zaten dutena da lana. Zergatik, Arazoa, Euskadin printzipalki prinsipa, ez delako langabezia baizik eta lana. Langile pobra ditugula, langileak edo la, sortzen diren lanak ez dutelako balio bizitza duin bat izateko, ez dutelako balio e, eguneroko bizitzan e, egoera duinetan jarraitzeko. Hori da daukagun, arazoa. Eta horrelako eakordioetara eltzea, horrekontuakoa besta, bepena horrekontuakoa besta, politika hauekin ere aurrera jarraitzea da edo ustelkiraren politikarekin ere aurrera jarraitzea da. Beraz, e, konpensatu egiten du horrela aldaketa txiki batzuk Euskadiren txat lortzea, gero hainbat aldaketa txarrere Euskadiren gainean ba, e, baditugu, bueno, ba, horrek e, ustez ez du konpensatzen eta baita ere alternatik badaude, alternatibak badaude estatuan. E, Eusko aldere diaitzalak, esan barko dugu, e, ea, ea, uste duen, konpetatzen duen, ala ez. <hazen> Aberri eguna, e, inguruan, e, bueno, ospakizuna egin egintzen duten, e, e, reflexio gune bat ere zaldu zu duten, berrarro bertan egon zen, eta hori ere buru eta talburu bihurtu zen berez, ezta? Eta gero, ba, izpiderik, e, agian anekdota, baina agian anekdota ez dena, edo, e, izpiderik eman zuena, ba, ba, kartela bera, eta Euskadiko erkidegoaren e, irudia baino ez zela ikuste bertan, eta gainera trebino ere bertan de kolore desberdin ez, margotuta, eta, bueno, ba, ez dakit, azkenean, e, e, aberria, eta aberriagunaren ospakizuna kritikak ere jaso dituzue bestalde batzutatik aberriagun hori ospatzeagatik, mm, beraz, sí. eh, azkenean zin da, konklusioa. Eh, konklusioa da, azkenean eh, guk ja iegaz eh, egin genuen eh, ekidaldi politikoa eta egin genuela, eh, hau da, eh, aberri eguna ere beste o abertzaleak ez diren eh, alderdi eh, batek ospatzea, eh, oso oso interesgarreak atera ziren espazio sortu genuen espazio horretan aberriari buruz gure planteamendua zan eh, aberri irekia ez e, nola eraikitzen dugun aberriaren ideia beste perspektiba batetik nola eraikitzen dugun aberriaren ideia lurraldetasunaren edo sentimendutik e, e, sentimendu nazionalatik aratago doan e, ideia bat, ez nola berria izan daitekeen E, bueno, geure inguruko... E, Egusten gara, mapa hori ez, eta, ah, abai, bune, bueno, ba, ez zea berri den hori, ez ta, ba, da, ba, erkidegoa dena berria, Euskal Herria dena berria, e, e, obeste idea bat dena berriaren barruan esartu nahi duzera. Azkinen, karte, kartela, kartela, que, eia da, oza, ez du intenzionalidade politik, politikorik, oizik, eta diseinu bat da, eta kartela e, kasu honetan, ba, da, e, Podemos Euskadik duen lan, e, lan ere mua. Azkenean, e, politikoa e, badu zaiagoa da hor sartzea, edo e, kontuan hartu behar dugu ere, ba, ba nafarroan beste Podemos bat, eta e, guk ere beraiekin e, akordatu behar ditugula, e, beraien ere muan sartzen bagara. Ez beraz, ja, ez nion, e, buelta, e, handirik emango, ez duelako markatzen ez, du, ez duelako markatu nahi zein dena berria, baizik eta, bueno, ba, kartel, kartel bat e, da, gero erreflexioa gainera guztiz e, ezberdina da, eta justo ez du zer ikusirik e, konklusio politiko horiekin, ez? Azkenean e, hor, hori da guk konkluitu nahi genuena geure erreflexio espazioan, ba, aberria baita ere, e jendearren eskubidekin serikuxa duela, jende e, izan da de desakegula aberri e, berdin bat e, sentimendu nazional berdinekin edo izan da de, desakegula e, hainbat e, aberri kontzepzio ezberdin berdin berberean, ez? Baina e, aberria baita ere geure inguruakoak zaintzea edo geure ingurukoen eskubideak babestea dela eta horrek e, ere eh, hainbat eh, aman komuneko sentimendak sortzen dela izan daitekela. Mm -hmm. Bueno, guzti ontan eta e, eta armagabetzea gertatu da, eta hori izan da albiste potolo bat e, aspaldiko, e, aspaldiko denboretan, nola e, ez egite e, desarmatzea batera e, bakia egiteko bidearen urratsak behar moduan kokatu dote diren hipoi bat jaso berri zenuen e, eta ezakite egite ez armekin zer ikusi daukalako, baina bai berra da giro berezi batean sortzen den e, e, hipoia jaso zenuen, ezakite egite guzti zergatik e, honekin gozak behar egiten ari diren e, horrela ikusten duzuen, presentzi bat izan zen duten e, bai honan, e, eta ezakit, presentzi horren ondotik edo horre zein den atera duzuen konklusioa edo irakurketa. Mm. Bueno, eh, nik uste dut, eh, bakearen iraikuntzaren inguruan, hainbat eremu mu ezberdin du behar direla, ez? Eh, lehenengoa da, etak jarraitu behar duen bidea. Eta, eta etak jarraitu eh, behar duen bidea hainbat gauzetan, hau da, armagabetzean eta desagerpenean alde bakartasunaren bidea da, eta armagabetzea horrela lagartatu da, ez? Etaren e, erabaki alde bakarra izan da, beraiek eraman dute aurrera armagabetzea, eta e, gobernuen lana, edo e, printzipalki momentu honetan, bueno, Eusko Jalaritzak e, izan zuen bere papera, eta estatu frantsesak eta espainolak izan beharko zuten lana da erraztu horrelako prozesu bat eta erraztu horrelako prozesu bat bukaeraino heltzen dela segurtasunarekin eta e, bueno, bermearekin, ez? Eta hori izan da gutxi gora bera gertatu dena bere berezitasunekin guan egon ginen e, guk argi genuen gauza bat ez dugu ez genuen uste horrelako egun bat e, festa izateko egun bat zela, horreko horrelako egun bat ospatzeko egun bat zela, edo eskertzeko egun bat zela, eta kaskenian e, gizartak gizarteak eskatu dizkion buimenduak egiten ari baitzela, ez? Eta hainbat e, e, denboratan eskatu dira armagabetzeko e, eta, eta e, desagertzeko eta eta hori egin du, ez digu, ez digu eskertu behar, eta ari E, arma guztea, beraiek hartu dituzte, inork ez zion e, inoiz eskatu arma kartzea, berse zaio ere zer esker, esker, eskertu behar, eta bueno, ba, e, egia da ere, e, han irakurri zen testuan, bueno, ba, e, hainbat aldaketa eta e, gustatuko litzegukela, baina egia da ere, e, gure gu, errazerbekin eta eta, bueno, E, bueno, errezerbekin, ez zela horrelako, ez genuen nizan horrelako e, sentimendu bat, nuen ikusten genuen hori ospakizune edo festa bat zela. Bueno, Bago zein aktu ala bat izan zan, hor bai honan, nirak urrezen testua, hain izkuntzatan, e, egin da zan, eta orain ja, e, ba, estatuen lanada ikusteko, e, armagabetzea e, ondo jundan ala ez. Eta gero badago, beste alde batetik, ba, e, alderdi politikoek edo estatuek egin bat duten lana e, bakiaren eraikuntzan, ez? Asko hitz e, da orain, bueno, bon, ez da presoekin eta armagabetu eta gero. Eh, ere adibidez e, hor argi izan dugu e, adibidez presoen asuntua ez dela e, eskutik jun behar edo ez dela baldintzatu behar etaren mugimenduetara. Presoen asuntua eh legearekin zerikusia du, e, eskubideekin zerikusia du, eh politika, e, eh, kartzela politikarekin zer du, eta aukeari izan dugu adibidez, ba, presoak bere etxetatik eh, urbil egon behar direla, eh, leheneko mogen baldintzarik gabe. Baltintzari gabe. Eta baita ere, bakea eraikitzeko hor eh, badagoela gizarte zibila hainbat pausu eram, ematen, eta alderdi politikoi tokatzen zaigula hainbat pausu ematea. Horretarako badago legebiltzarrean ponentzia bat, badaude hainbat espazio, eta hor guk gure partea hor jarri egingo dugu aurrera joteko. <coughs> e, aurrean daukate egun eta ez zinbestean ez, ez dakite horri buruzko iritzi bat egina daukazunala ez, e, hemen direna nabarrak, behar da intentzio bereziz, baina bat dio, eh, no haite, zabaldu dela, zabaldu duela Podemosek, e, Nafarroko gobernuan, e, polizia legearekiko ba desmarkea egin eta ez dakit, e, arriskutan egon liteke, e, direna diario den bezala e, Nafarroko gobernua? arriskuan ez dituzte. E, nik uste dut argi dagoela eta danok dugula argi e, Nafarroan e, beharrezkoa zela aldaketa bat egotea gobernuaren inguruan, aldaketa e, bat egon da, e, UPN orain oposizioan dago, UPNek min asko egin dio Nafarroari urte askotan, min oso handia, eta e, momentu honetan, Naiz eta geure iritziz aldaketa gehiago egon behar, edo beste bide bat hartzen duten hartzen duten aldaketak egon behar direla, e, aurrera penak ematen ari dira Nafarroan. Eta guretzat hori kompromesu osan da. Kompromesu programatiko bat dugu, eta uste dugu hori bete egin behar dela. Eta guk horregatik geure e, eskakizunak egingo ditugu gobernu akordioan hori betetzeko. Guk ez ez dugu zergatik izildu behar desadoztasunak ditugunean gobernua akordioan. Baina horrek ez du nahi gobernu akordioa arriskuan dagoela oso, eh, bueno, arriskutua izango zen naforaren horrelako gobernu akordio bat erortzea, baina horretarako eh, danok izan bargara kontziente zein den geure papera, ez? Mhm. Mm so